izango xo. Aita, pekatu egindet. Zer egin duzu, kontaidazun seme. Badakizu ze idatzizun Lukasek. Ez ezazue ahaztu ongia egitea, eta lagun urkoari laguntzea, horiek bai dira jainkoak atzegin ditun sakrifikazioak. Nik ere pertsona bati lagundu nahi nion asmorik onenez. Ahoko infekzio bat zeukan eta konfinamendua utzita, dentistaren gana lagundu nion, baina legea utzi nun. Automobilean, ez genun bilion artean metro terdiko distantzia utzi, barkaidazu aita. Esan didate bai, fosinazio. Hala ere, 600 euroko isuna, munizipalak pasa egin ziran, zuk barkatzen didazu, baietz aita. Hartzan zu hau. Beste multa bat? 600 euro dira, ez altzara espabilatzen edo zer. Ez aldakizu gutxien ez metro terdiko tartea utzi behar duzula bion artean. Eta kutsatzen banauzu zer. Baina...